Kaixo, gu Aitor Ise eta Manes gara eta bideo honetan gure erronkari buruz hitz egingo dizuegu. Guk enpresa bat daukagu, nun prozesuak automatizatzeko soluzioetan espezialitatea gaude, eta azken aldian bezero batek gurekin jarri da harremanetan. Orain, eskuz egiten duen piezen muntaketa prozesua automatizatu nahi duelako. Bere prozesua aztertu ondoren erabaki dugu robot kolaboratibo bat erabiltzea segurtasuna bermatzeko eta pertsonak haren ondoan lan egin ahal izateko. Robotak maketan artean lan egingo du, piezak hartzen eta uzten, eta hauen tapak, enbolak eta malgukiak muntatzen. Gure erronkan 4 pieza mota ditugu eta 3 taldetan desberdintzen dira. Ziar koloreko eta pieza arrosak pieza argien taldean sartzen dira. Gero pieza beltzak ere ditugu, euren taldea dutela. Eta amaitzeko pieza txarren taldea ere badaukagu. Bakoitzak bere prozesua segitzen du. Orain erakutsiko dizugu pieza bakoitzaren prozesua bideo labur batzuekin. Makinak bi funtzio mota ditu, manuala eta automatikoa.
Manualean, langileak HMI pantailatik instalazioko irteerak behartu ahalko ditu. Automatikoan berriz, ziklo kopurua zehaztu beharko da. Gemagidan, edozein momentutan, bi egoera hauek ikusi ahalko dira. Hau da gure instalazioaren layouta. Hau HMI-an ikusi ahal da modu erosoan. Kamera pieza desberdinen kolorea eta patroia desberdintzeko erabiltzen dugu. Azken finean, piesen arabera prozesu bat edo beste bat egin beharko duta. Gure muntailan robotak bi helburu ditu. Lehen helburua piezak prozesatzea da. Hau da, tapak, malgukiak, enboloak eta abar jartzea. Eta bigarren helburua bi maketen artean gizakien parte hartzerik gabe piezak mugiaraztea ahalbidetzea da. HMI-tik zilgo kopuruak, botonerako kontrola eta prozesatuko diren pieza kopuruak eta maketa guztia kontrolatu dezakezu. Tia portalen berriz, gailu guztietako komunikazioa egiteko erabili dugu. Komunikazio hau boot instrukzioarekin egin dugu. Bertan, hainbat informazio bidaltzen dugu. Maketen etapetatik hasita sentsoren seinalera arte. Argazki honetan, ikusi dezakezue PLC-en artean bidalitako informazio guztia. Programaren estrukturazioaren inguruan, argazki hauetan ikusi dezakezue 3 PLC-etan erabili dugun estruktura. Gure prozesua gurpien muntaketako enpresa baten antzekoa izango litzake. Izan ere, pieza egokiak identifikatu eta egokion muntaketa egin behar du lan fluxua errealistagoa eta eraginkortasunagoa bihurtuz. Azkenean, proiektu honetan hainbat gauza ikasi ditugu. Lehenik eta behin UR3 robota erabiltzen eta programatzen ikasi dugu. Baita haren funtzionamendu nagusia ulertu ere. Baita PLC-arekin eta Cognex kamarekin komunikatzen ikasi dugu. Sistemaren eta robotaren arteko datu trukea, nola egiten den ezagutuz. Robot bakar batekin bi taldeak lan egiteak beste taldearekin koordinatzera behartu gaitu. Eta horrek komunikazioa eta antolaketa hobetu ditu. Oro har, esperientzia praktikoa eta baliagarria izan da, eta etorkizunerako trebetasun erabilgarriak eman dizkit. Hello, we are Aitor Amanes, members of UR Pumping, and we are industrial automatic robotic students. We are going to speak about troubleshooting the inductive sensor of 2/3 of our project. The inductive sensor has not induced. This type of trouble is so common on montes. The sensor can stop sending signal because of different motives. In this video, we are going to share your tips to identify the problem and how to solve it. Come on with us. We are going to follow the 5 golden rules. Also, we are going to use our safety boots. As well, we have to use a multimeter tester, screwdrivers, and the laptop or computer to look at the program. The first thing we are going to do is make sure that the inputs they are not crossing each other. If the inputs are crossing each other, change the direction of one of them. Here, there aren't any one, so we continue with the next step. If the first step cannot solve your problem, measure the voltage of the sensor. If there is not voltage, take a look for the protections. After taking the measure of the voltage of the input, there is no voltage. Look at the output signal of the sensor. If there is no voltage, it's the sensor that is broken. But if there is voltage, it's the PLC input target. Change it and take a look if it works. If it continues, start the process again. In our case, the sensor output doesn't send a signal, so the sensor doesn't work. So we change the sensor for a new one. After completing the repair, we put different spaces and find out if it works good. We repeat the process and we confirm the problem was fixed. In this process, we learn how to identify and solve the possible issues of an inductive sensor.